Ongi etorri Gamer Ontxira! Gamer Ontxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamer Ontxiaren 5. denboraldiko 17. atalera, danera 114. Eta astero Gamer Ontxiaren Twitch katean, astelenetan, bostezetan, batzenga zuzenian grabatzeko. Horren ostian, naiz irratean asteartero entzun aldozue saio hau, 12etatik aurrera, eta bukatzeko zela ez, ohiko plataformetan entzungo gaituzue, ebooks, Peertube, YouTube, Spotify, eta bar. Gamer Ontxia komunitatean berri izateko eta parte hartzeko gamerontxia.eus webgune daukazue, albiste eta eduki pilo batekin, eta Telegramen Gamer Ontxia izeneko kanala sartzea daukazue, eta eztabaida asko egoten da. Ni Damian Madina Baitia naiz, eta nerekin dare Aritz Odriozola eta Landerun zu, eta hau, atzaldeon. Atzaldeon. Arratsaldeon. Bai, zer moduz, bueno, oso ondo. Eta betiko bezala, Landerren gai mamitsuekin gatoz, gaur, 3 albiste dauzkagu, bastante hola potoluak, denboratxu eramaten da benak, eta gero astixa dagoen analizitxo basatzeko, ez da, Lander, gogotxu zareta. Bai, gogoa dauz, osak, ja, lortzen dugunen honetan. Hori da, orduan, gaurko saioan, hitz egingo dugu 2025ko jokoei buruz, gero badago Assassin's Creed Shadowsi buruzko informazio berria, eta gero Xbox Developer Directen inguruan jartzen gara. Así que, bueno. Aurrera, gareta? Hori da, bota. Perfecto, bai. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, urtia ondo hasteko bideojoko berri batzui helduko dotzegu. Aurten jasoko ditugun eta jasotzeko itxaropena daukagun bideojokoak errepasatuko ditugu. Eta, bueno, ez da lan erreza, ze hilabete guztiak argitalpen potentiekin datoz. Adibidez, 2025an askotariko obra interesgarriak iritsiko diela aurreikusitza dago. Bueno, hoi bezala, enpresa hundixak, merkaturatze berrizak zein bermasterizazioen naiz berregiten zaparra da ekarriko dozkue, indi garatzaileek azken urtetan egin daben bezala argitzen jarretxuko dabe, obra komertzialetatik urruntzen dien titulo berezitsuekin. Eta, bueno, urtarrileko jokuak ezagutu genitxuan aurrekoan, ez? Aurreko saioan ibili ginela komentatzen, baina guazen, gero hortik aurrera etorriko dienak errepasatzera. Eta, bueno, hemen dauzkagu otsaia, 5 titulo, okeres baldin banago, eta lehenengo izango zen, otsaiak laurako Kingdom Come Deliverance B. Hau badakit komentatu izan dugula batez be lehengua be ibili izatezuek, ez da? Bai. Nik eutxi daukaz, baina naiz ibili, hori da. Eta esaten dabe, sarreria oso potentia, impactantia daukala. Lehenengoak ezatezu? Bai. Bai. Ez da betiko historio epikoa azten dela, oso tragedia batetik azten da, eta nik uste nahiko bideojokoa dan eta fikziozko historioa dan puntu batetik naiz eta erdiaroko ambientazio realistaten dagoela, nahiko hasiera errealista egiten dula esan daiteke. Baina bai, nahiko hasiera berezia dauka. Egia esan. Eta hau, hain gertu egon da, gogurik ere badaukazue, ikusteko, edo asmorik, edo... Denbora falta zaik, nibintzat. Egunotan hasi dira urtetan lehenengo preview eta aurrerapenak Daviden aldetik. Eta dinionez oso ondo dau, lehenengo iritzizeko oso positiboak izan dira, eta lehenengo juko akatzak edo utxune horrek hobetzen da bezala. Eta aparte grafikoki, testo monstrua dala, naiz eta ez izen estudio horren handi batena, eta orduen gogoa dauz, nik lehenengo ondineko pasetako dekot, egiz izan apurbete... Hor estopatu inaten, anitze dino, oso realisti da, zentsu baten, naiz eta RPG mekanika horrek eukin. Eta, ez da mundu guzti zentzat igual. Bai. Hori da, eta beste geuz asko bai, ez da, azken finien badekoz pasarte zailtzu hauek, eta apurbete dioso hauek igual. Baina orokorrien oso joku berezizea da, eta merezi dugu ez, deko nospe horrek.
Orduen ia bigarren aslan datorren. Hori da. Erikek betxatian komentatzen dago, hasieratik garbi lagatzen da, desberdina dela. Eta ia ba. Beste haundi batekin, Sid Meiersen Civilization 7, nik bentsat biari kriston egurra moten otzan, gero bestiak euki izan ditut, baina ez dut horren beste jolastu egisa esan. Eta, bueno, ez dakit, 7 honek proposamen berririk ez dakit ekarko da, azkenen Civilization baterako, baina ikusi digun, a ber, zelako harrera daukan. Bai. Ni seguru ibiliko naizela, Hori da. Civilizationen, ni bian ni iruan hasi nitzan, ordu pila zartu gero bostean pila bat, bueno, lauan ibili nitzan, baina bat iru eta bostean asko ibili naiz. Eta zazpiakin, hasieratik ez dut erosiko, ze seigarrena gauzatzuk etzizezkian gustatu, hortaz nahiago pixkat review batzuk ikusi, gameplay txikiren bat ikusi, eta gustatzen mazait aurrera. Eta bestela, bueno. Itxoitea tokatuko da. Momentuz, seigarreneko horrek, akatxorrek zuzentzeko asmoa dekiela, aipatzen izan dabe bentzat, ze jente asko zela posik eratu, batez behar zikeran. Eta bosgarrenien jolasten jarratzen dabela askok, ez? Orduen, lortzen daben hori, barriro mundu guztizentzako joku edo proposamen interesgarri bat ekartze. Eta nik uste baietxe, bide honetik doazela. Osake, ganera plataformatan atalako dator, Switcherako dator, Steam Deckien beha ondo funtsileko da bela, ipatu dabe, garatzaileek. Osake, bentsete publiko zabalo baten gana jotzeko asmo hori badekie. Hori da, Civilization 7, otsaiak 11 esan dugu bezala. Eta gero, hortik pixkatera, otsaiak 18an, About, handia, azkenian, Obsidianena okeres baldin banago, ni bakizu izenekin eta pixkaten aztu itxena izela, baina uste dola dela ez da. Eta, bueno, esan Skyrimen itxura zeukan fantasiasko mundu koloretsua, oin igual Skyrim barik Dragon Age-en geixago ikartzen doz burura, ez? Ez dakit oindaren bezala gauza, baina, bueno, lehengo pertsonako borroka horrek eta ez dakit, uste dute azizala nahiko itxura eskasakin ero, gure aldeti bentzat, neri emotez ostan sensaziotik, eta hengo gu daukat ikusteko. A ber, zetan bukatuko da ben. Bai, nire bardin, Hori da, Obsidianena ezin da bet... Esan aritz. Ez. Esan lander. Ez bari, Obsidianena ezin da bai, interesgarze beti, ez? Egize azken urtietan igual ez da horren besteko injerra aukin euren jokuekaz, baina garatzaile oso potente badala, eta beti jarraitxo behar dela. Eta, egize da, igual... Espero gendule ez, Skyrim edo Elder Scrolls baten klona izeti ez, horren utxuni nabari dugu azken urtiotan, eta, bueno, gobak dauz. Bai, ez da. Baina, nik uste beste proposamentxu bete kartzeko asmo hori dekola, eta egiz izan, igualak zinera bideratute, baina baitxe bai gero historizo potente bategaz, eta mundu potente bategaz, orduen, goba dekotaz ikusteko, ia zerrein daben, eta ia merezi daben. Nike berdina landarrena, azken finean Obsidian da, Obsidianen naiz eta azken aldean ez baduen beste puntua harrapatu jolasetan, edo ez baduen beste harrakeza izan. Bueno, danoak hiu Obsidian zendian eta zerrein izan duten entzinean. Hortaz, aukera bat ikuste, jokatzeko ere bai, ze Game Passen etorriko da nire kasuan eta horre legal izango naiz. Baina beste alde batetik bildurra ematen dit, ze Microsoften azken jolasak ez di bat ere ondo ateratzen ari. Kalitate aldetik. Eta bestaldetik... Bueno, bitxu Indiana Jones, Antzadan ez ondo urten dela. Bueno, bai. Reskuretzen da, ez? Indiana Jonesena izan laizke, igual zea. Puntua garra ezena esan detena bete. Baino, eta ero harritzen hauna da, jolasonen inguruan, marketina oden, nahi bintzat, oso berri gutxi iritsi zaizkiala. Hau da, bere garaiko trailerra ikusi izan, eta gehiago ez dute zerre ikusi. Hortaz, irutzen zait, gero, bere aldere jokatu ez dake, Hau da, underdog bat bezala baldin badator, eta gero oso ona baldin bada, pues pelotazoa jotzen dezu. Baina ez dakit, osea, harritzen hauen publizitate gutxi izanak Obsidianen jolas bat, esan dezuten bezala, The Elder Scrollsen faltan dagon utzune horri pixka dein batera betetzera datorrena. Hortaz, ez da, kuriosa irutzen zait ez de logo. Ia ba, otsaiak 18, ikusiko dugu. About. Eta gero, ukiko ginean otsaiako 21, bertan,
Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Hawaii, barkatu. Bueno, Hawaii badakigu, ez? Beti komentatzen dugu hemen, ze azkenean aurreko abe Hawaiian inseben bat, ez? Eta Hawaii da Japoniar gehien dagoen uartea Japonetik kanpo edo, olako zerbait. Bete turista mordoa bai, beton dira, bai. Olako movida dago, ez? Bai, Japones pilo bat omen dago. Eta bueno, horre egiten dabe baitza lokalizazio bat, Like a Dragoneko honek. Neri gabonetan oparitu dozte Like a Dragon, jokua. Eta bueno. Espegarrenaz, eskenien. Bai, isin uste dut, ez? Ez, Like a Dragon berez da, izin da hori, megolako beste spin-off moduko bat, ez? Samuraizen kirotute. Igual ez da. Eta Like a Dragon utxe, da berez Japonien ezagutzen dena Yakuza 7 moduen. Protagonista barrez egazazten zan, ez? Ichiban egaz, da. Yakuza Like a Dragon. Hola. Hori da, hori ze da, orduan. Ichiban. Aro barriko jokuek esango dugu, ez? Hori instalatu, bai. Eta honek, Hawaiiko barri honek ez piratanak hartzen dabena da, sagako, pertsonaia oso maitatu bet, Majima, eta bera izango da, por fin, protagonistie, Yakuza joku baten, eurretik kontrol izan dugu, gauza batxotan, baina beragaz izango da. Eta gauzi da gaitxe dutela, parkatu? Fanak zaintzen duten. Bai, egitzen bai. Igual ez, modu honetara, edo, alde batetik bai, ez da, piratan kontu egaz, emoten dugu buru belarri sartu dizela kirotxe horregaz, eta egitzen, ikusten baduzu zan bidizak eta zorakeri beda, barku ganeko, borrokak eta gana proposatzen deuz, baina, bueno, barku edoaz derrapetan, kainoikada, laserrak eta metraietak eta kristo dana, aztakeri bet. Eta bai, azkenean Yakuzak beti lortzen dugu, gidoi zerizoa alako zorakerizekaz modu, azalezin baten ondo ustartzie. Osake gogoak ikusteko, amenia ze aurkezten dan, eta zertan ibila garen. Ez da lan erraza, olako gauzak gidoi zeri batekin nahaztea, baina, bueno, nik hori daukaten zun, da ondo lortzen dula nahazketa hori. Behaien artea... Gusten behatxu bai, baina bai, nik guztia dut bentzet. Oso ondo. Eta gero ja, otxaiako 28, otxaiakoekin bukatzeko, izango zen Monster Hunter Wilds. Desazelerazioa. Eta, bai, Monster Hunter, ez da gize pasetu gaten gaur, Monster Hunterekin, ezin dutela esan. MH, esan bestela, mundu guzti MH Wilds, hori ingo dut. Ez, venga, normalean jate, esto lehen galdiz pasate jatera, bueno, en fin. Orduan, MH honekin, tope da biztela, eta a ber, gu beti esaten dugu, ez? Ez gala oso ibilitxakuak edo, baina... Eurrekoan hartu nuen zan justo, gozan alako eskantza batez, eurreko bizekaz, Monster Hunter World eta Rise. Eta hartu nuen zan, baina nazi bideon joko askorik, bentsat sartzeko mundu honetan apurtu ezagutzeko, ze antzineko PSP-koa eta oso zerri nintzen, gero demoren bat edo ez da bai probet, baina inoz ez tozte arrape mundu honek. Baina, bueno, probu gotia. Oso ondo bendareken lagunekin tebitzeko, ez? Hori da, ez askotan alako konfort joku moduko bat askontzat, kuadriako gaz batu, lau pertsona gado, eta bertan lasai batien jolazten ibili. Askoko lan erabiltzen da, bentsat. Ni Wilds honen demoa ateratu zuten, PlayStation bosterako entzat ateratu zuten, ez da, PC-erako ere ateratu zuten, baina, bakiz zarbei berezia zehola PlayStation bosterako, egun batzu lehenagotiko. Deskargatu nun eta probatu nun demoa, eta desinstalatzen amaitu nun, ze grafikoki itzitzaidan hain ondo irutu, behintzat PlayStationan etzi joan hain ondo, demo bat ere bada, hain ondo ez joa. Eta ero irutuz borrokak, ez dian eretzat borrokak, ze irutuan zitzaidan askotan mostraten kontra borroketiakoan horma baten kontra nintzela borrokan, ze kolpe forte bat ematen ziozun eta etzan ezerren abaritzen aurkariei ezarreiten ziozula. Eta bertu, irurok Souls serietan, eta bat Elden Ringen ibili gala, Elden Ringen atake potenteat iten diozunean arerioi askotan nabaritzen dezu ez zeiten dela, pixa resentitu egiten dela, edo golpe bat hartzen dula, edo pixa frenatu egiten dezula. Hemen, atake potentea egiten ziozun eta pelatu egiten zion. Eta etzakizun
ez zaukan bizitza barra bat jakiteko, ere? Osea, aizinan kolpeak ematen, baina etzakizun urruti zeunden akabatzetik, edo ez, eta gero, mostroareke evoluziorik ez zaukan, da, hasieran aurkitu nun bezala, azken aurreko kolpeakin, berdin zegoen. Hortaz, nahi behintzat... Justament, tasi zudupeke aipatzen dugu, borroka luze eta latosoak dizela. Bai, Eta hori egizela holanda, askotan igual ordu laurreneko borroka badeko zu, eta askotan fase desberdinetan, edo betxetan mostra mugitu itzen aldeku bat bestera talako guzek. hori da. Eta ulertzeko zaila, bai, ez? Esaten dautaziok, lagunekin egon dabe, saiatu eta ulertzeko zailak pentsatu jakoela jokua. Horrek atzera gota ez tegiz izan, baina, bueno. Neri izena esateko zaila pentsatze jat, baina... Pero probaten behako nuke. Hori. Orduan, otsaian dauzkagu Kingdom Come Deliverance lauan, bez, bigarren zatia. Sid Meier Civilization 7 otsaiak 11, About otsaiak 18, Like a Dragon Pirate Yakuzen Hawaii otsaiak 21, eta gero Monster Hunter Wilds otsaiak 28. Vale. Eta pasako ginen ja martxora. Eta hemen martxoan dago proposamen bat, nik eneban ezagutzen, Split Fiction. Hori buruz... Justo ikusi genuen. It Takes Two-nen gileena, hori da. Kriston itxureia zeukala, ez? Pasatzen dala fantasiatik zientzia fikziora, eta hola. Ez dakigu oso ondo zein izango den proposamena, baina zaten dute historia aldetik, narratiboki, baina ikusten dana da itxura oso potentia daukala, bentzat, nire ustez. Bai, historia zen alako etorkizuneko mundu baten on eleberrizetako historizoak VR, ez? Alako fantasizo batera eruten da bezala. Eta bi idazle edo... Genetako eleberriak? Ez justo desetxe, bi idazle dire protagonistak eta horrek jolasten da bela, suposatzeteruen historizotan sartuko zarela, edo alako zozer. Baina hori da planteamendu orokorra bintzet. Esan denun aurrekoan, ez? It Takes Two formulako zondo funtzionatu zuen. Formula berdina aplikatzea da, bakarrik historia ambientazio ezberdin bat, eta ematen du jolazan bizualkitan hobeto dago da, It Takes Two baino, demora ere pasatua logikoa da bezala. Baina, bueno, eta gainera, anuntziatu dutenetik denbora nahiko gutxi pasatu da. Bueno, ni bentsat enteratu nintzanetik... Bai, abenduen... Horretik, orduan, nik uste mundu usteak gustora, ez? Momentuz dana ondo, ikusiko martxoak 6, baina dana ondo. Eta gero baitza, martxoak 6an irtengo da Suikoden 1 eta 2-ren HD remasterra. Bai, hau da saga oso mitiko bat, JRPG munduen, jarratzaile piloa ekozena. Nik uste dut justo bigarrena dala oran atalik maitatuena danan artien. Eta bueno, remasterak berak nahiko lanketa politxideko lan moten dugu orokorrien, Konamin joku beti izan da bat ezu, Konami azken urteetan galdute bildala eta gaur egun ja beste berpizkundu bat ikusten dagabizela, enpresa japoniarran barruen. Eta bueno, dira alako, JRPG bat nun olako armada arraldoi bet kontrolatzen eta kudeatzen ibiliko gara, gitxi gora bera esatiarren. Gero taldekako borroka txikizek eta gongo dire, baina pertsonaia mordoa eta goten dire jokuetan. Orduen nik uste jentia desiratzen da biela, barriro honek bueltetako, eta atalzarrak, bai lehenengoa bigarrena eta besteanak bermasterizatzeko. Orduen lehenengo pausoa monda be, así que ya zelan duen. Behitu. Eta, bueno, martxoak 20an, alde batetik Xenoblade Chronicles 10 Definitive Edition, irtengo da, eta Assassin's Creed X, bai, isa. Bai. Bestia esan, bai. Esan dut ez dala amargarren atala. Ez dala amar, ez dala X, bai. Nik jolastetan nago pixkat, baina ez da nire mundua. Eta gero Assassin's Creed Shadows, komentate zebala Erikek, justo txatian, atzeratu indan, berez otxaian irtetzeko esan, eta ba ez, martxoako gehiara atzeratu dabe. Gero komenteko dugu hori dana, bai. Eta hori da. Honi buruz hitz egingo dugu sakontasunean, hasi que nahi baduzu Xenoblade Chronicles isa, ez amar, zerbait komentatzen nahi baldin baduzu, ba, aurrera. Bai, dala, Wii U-ko beste JRPG maitatu baten, bueno, remasterra ez, dalako behin betiko bertsio bat izango da, Eduki Barrizekaz eta bar. Eta egizea bertan egunien, ez pala arrakastan direkukin, badekoz bere Supersale ekatzetik, baina, karo, Wii U-ko joku izen da. Eta, bueno, saga garai hartan ez horren ospetsu bateko jokua izen da.
hor geratu da erdi astute, baina oin Definitive Edition honegaz jentie berotute dabil, ikusi dutena gaitzik, eta gogo askoaz probetako, osake, nire kasun bebardin, ez da nire joku moti uste dut, baina JRPG saliek eskertuko da behu bai. Oso luzio omen da, ez? Oso. Bai. Ez que niri hori, irten zanean pixkat jaipa zeuan eta instalatuta dena ine, Steam Deckian, baina gero oso luzio baldin bada, ez da nahi. Bueno, eta gero egun berandu hau, martxoak 21 irtengo da Bleach, Rebirth of Souls, eta esan? Ez dakit ezagutzen duzuen, Bleach manga anime, gaur egun beste... Bigarren aro edo, berrizkutu bat epizitzen dabil, animien zati barri segaz. Eta, bueno, hau da izango da borroka jokuen, nahiko itxura berezitxu dekona, anime fighterran edo animien borroka jokuen barruen. Eta horre bide denpora piloa daro aiez pertsonaizek iragartzen, trailer laburren bitartez, izaztero bat edo bi ikusten duguz. Eta honegaz be, bardine, jentie bertzute dabil, esan dutena gaitzik ezkenin, Blitz barriro topera dabil manga animien salien artien. Eta gogoak hau ikusteko bai, plataforma nagusitan eta urtetan da, Switchien ez usteot, orduen, ia zelan datorren. Hor mestetara goi bola eta One Pieceen aratzetik, Blitz barriro ikusti beti da postekoa. Hori da. Eta bueno, gero beste alde, eukiko gina martxoak 27, Atomfall, The First Berserker, Kazan, eta Hitman World of Assassination. PSVR biko bertxioa, azken honela, ez? Eta, joder, bitxu, ez dute, Hitmanak ez ditut jolastu, oindala, sako. Bat eta bi kriston egurra monotzan, gero besteren babe probonean, baina VR-erako guai egon leik, Osa, benetan, eta gainera tensiñoa sartu dutu brutala. Eta garen azkenengoan trilogia hau, World of Assassination izenaz detxeotxiena. Oso ondo urten da orokorrien, jentie superposi dau. Eta nik uste dut berren ibiltzeko, azkenien, dire hiru joku, nun pein eta barrioaz, mizinio barrilik errepeketzen, ganera roka desberdinik jartxot juz eta lakoak. Eta dinamikotasun handize dekona, osak eskertuko da olako joku askotariko edo desberdin bat eukitzi VR-erako ia zelan datorren. Bai, zerbait ezberdina VR-en dauden jolasetatik. Hauke uste, aurreko Hitman bat ere badagula VR-erako, ez? Ez dakit txutxo edo igual moden baten bitartez dago egina. No, ez dakit. Ez que sonatzei zerbait ikusi izana. Vale, eta gero Atomfall eta beste The First Berserkerren inguruan? Atomfall... Ez, nik Atomfall ikusteana eta berzea ateratzen da. Nahiko bere ambientatzen den unibertsori nahiko berezia irutzen zai eta aberse eskaintzen du. Ni bigoa ekotetez, Eurokoan irakutsi bien, alako gameplay trailer luze bat agartu zen. Hogeita bat minutuko demoa dago, sortiziar. Ez dakit, txoriztot ikusi egizien. Zaten mazate YouTubeen, dago Atomfall demo 21 minutu, laukan. Eta, bueno. Betxete hori, girotxe aldetik Stalkeren antxadeko apurtu izango dugu, ez? Nuklearran inguruen posapokaliptikoa moten dugu alako gauza paranormalak gertatzen dizela, ezta? Eta hori dena erunde, resuma batuko girotxe bategaz, oser desberdin ebe bai. Eta egiz izan, nahikora gartzen duzte, jasen urtean dan, baina azteko itxura motza uste. Piskat agradable txua guau bada. Osa, ez da iluna, ez? Ez da profesionalako iluna. Garatzai izango honeke Rebellion dala, honeke Sniper Elite eta honen danan garatzaiek baitze. Osak egia, gauza desberdin bat etxen da bezala. Oso ondo. Eta, bueno, beste izango zen, The First Berserker Kazan. Bai, honen aztakitzaskorik da... Nazko horatzen hori izan da, holako mugikorrantzako joku ezagun bat, eukibala gero borroka joku betoen gitzi, nazko horatzen izanagaz. Bueno, horren munduen girotuliko holako hakan slash moduko bada. Nahiko itxura honadeko, hainbat trailer ikusi duguz, eta uste dut honena bai egongo dela demoa, ingitzi iragarri bien demoa jasoko bala, osak egia zelan datorren. Bentsete... Hemen, genero honetan, utxunetxo ikusi dugu azken aldizean, bai egon dire ez, jokuren bat edo beste, baina ja betiko handizek, Devil May Cry, Bayonetta eta bar, apurutatzien geratu dizelez, posteko izango da, bai alako joku beti ikustie. Jode, oso ondo.
Vale, eta gero martxerako aurrikusita dare, baina ez dauket data zehatzik, bat izango zen Killing Floor 3, Judas, Football Manager 25 eta Commandos Origins. Jo, komando super mitiko. A ber, ze ateratzen den, Originsen. Ez teko itxura txarra, ez dut ikusi askorik lan, baina bidizioak eta bar nahiko itxurosoak moten dabe, eta jentie be, berotuta abila izan, Joder. Bitu. Eta ia, Judas be, horrentzat gogoa egotaz, ez da be askorik erakutsi egizizan, baina hau da Ken Levine Bioshocken zuzendari izen joku barriz, eta Bioshock roioa deko baitze honek, Judasek. Así que, ia, ez da askorik erakutsi, baina ez dakit atzeratzeko asmoguko da ben, martxorako godalea ikusitxe, ikusko. Football Manager 25 da PC Football sortzi, ez broma, Vale. Kaldera, Commandos Originseko mapak eta hori ez da sarrak berri erabilita edo, ez? Ez, joku barrizea. Baina, jode, dauka kesonetako sarran kutsua, evidentemente eukiko daue dana egokituta gaur egungo kontroletara, asko zerosoago, pantalla planak eta hori dana, eta grafiko hobeekin, baina, osea, aspektu isometrikoa eta hori dana asko errespetatuta, ez? Lehenengoan estilora. Ondo. Hau ezela funtzionatzen da ben. Eta gero be, badare lehenengo iruilekoan, ez? Ikustia espero dugun joku batzuk, nik batez ere, ez? Justo Vampire The Bloodlines, ez? Maskera de Bloodlines bi irtetzen da. Eta ni, bueno, oso jokalari zutxua izan nintzen, bere garaian. Justo Vampire, rol jokua be bai, asko ibiliga, eta Bloodlines bat oso nazan, Redemption be bai. Eta bi erako zer egiten da, nik uste dut jende asko, urte asko dara jagula honen zain. Eta gero baita Dune, Awakening, be bai, ze Dune askotan ikusten dugu estrategia joko asko, endala gutxi irten zana be bai, baina igual olako proposamen bat nik eskertuko nuke, bentsat lorea eta gero ondo lantzen baldin bada, kriston esan leike. Eta gero ez neban ezagutzen bat, The Alters, lehengo... Hilorek askora gartzen ez, oso txurona deko. Zeinek, Altersek? Bai. Da alako biziraupen joku bat esango dugu, beste planeta baten girotzen dana. Eta kontu da, zure pertsona ize doala, ez da egiz zehazki zelan, da kontu baina klonak sortzen. Baina klon horrek ez dire momentuko klonak, baizik eta beste testu inguru bateri datosnak. Hau da, imagine, da zure pertsona ize... Hori dalako sozer da, bai. Zure pertsona izango balitz, ingeniari ze, eta beste bat izango da, esploratxai, ez dakitxe, imagino, alako hausak. Orduen bakoetza dekoz bere saugarri desberdinek eta alako hausak, baina gero, elkar bizitzie eta sustatzen da, aserrik egongo dire, Moon filmi ez dakitxe ikusitzeko zuen, oin urte batzuk, bueno, ez dut ingo spoilerrik horrena, baina idei horti doa apurtxuet, ez da zehazki gauza bera, baina nahiko txura politzeeko jokuek. Beira, neuke ez, Dune zautzen. A ver. Dune, eta epatzearen ez esan dituzutena, Duneen bildurramatik dena da ez jolaz txarra edo ona izango da, baizik eta publikoak bi pelikulak dian, bi berrienak, bintzat, superprodukzioak ikusita jolaza igual ezotean geratuko, kalitate detai eta kalitate hortako pelikula ikusita gero jolaza ezotean. Ja, baina azkenean Dunen pelikula honek onak dira, azkenengo honek. Ja, hori bai. Bestiak lintxenak eta eskasak, miniseriak ondo zere, baina azkenean presupuesto oso bajuakin, eta bai, espero dantza ukitzea alik eta gehien, eta ikusiko dugu. Bai, badauka, bai, oin listoia altu nire ustez, eta ikusiko dugu. Bai, benetan, horrek izan die pixka proposamenak, ikusten duzuen martxoan askoz gehiago daukagula, otsailean baino, eta orduan pasatuko ga apirilera, pixka lasaitxua datorrela, igual ez edukie kalitate gaitik, baina bai kopuru gaitik, eta The Last of Us parte 2 remaster eta llegauko da PC-ra, apirilak 3, así que sorioneku gutako batzuk, ez daukagunak kontsola, arit. Bueno, nahi txai gustatzen The Last of Us, Osa, behin, gameplay ikusten ez zintzen, ez zin bat eragarri. Igual noiz bait probatuta gehiago guztako baina, bueno.
neri mekanikak pixkat txof laganin joela, ni? Eta igual modo historia jolastuko neuken joku bat izango dala, Baina, bueno, A ber, jolasona dala, Pioa guztu jaten. jolasona dala ezin da ukatu. Osa, nahi tiline igual ez dite egingo, baina, jode, lortu duna lortzea, eta bakit, hainbeste jenderik gustatzen mazai, otalako exitua izan bagu, pues, jolasona izan berdula. Exitu hori etorri. Bat ez bi, asko entzuten da, ez da git. Bai, hori aldetik, eske brutala, nik pentsat lehenengoan seria ikusi nagoen, eta bigarrena nabe guztako jaten ikustia, ez dakit zentzu dien planak, ero dan justo honekin batera be serietarako da aurten batera, bizek, aperien datoz bizek. Hori da, aurrekoan bezala, ez, pentsatzen jat, zoragarri. Eta besti izango zen Fatal Fury City of the Wolves. Bai, dala... Borroka. Borroka hori, veteranoenak ondo ezagutzen dugun saga bat, Terry Bogard eta konpainia, bueltan datoz. Urte pila ikusi barik, Fatal Fury joku barri bat, egon zan garo detxezan beste oinordeko txubet eukiban aspaldi bai. Baina, nahiko txuranadeko grafikoki berezitxu da baitxe, eta jolastu dauenak, zibilitzenak petak eta probaldizek aprobetan. Nahiko ondo dauela dainoi, txuro oso dala, osak, barriro, borroka jokuen berpizkundi ikusten gabiz, beste urrezko aro bat, eta honegaz behia jarraitzen daben, edo mantetzen daben maila hori behintzat. Bueno, eta gero, 2025an ziar, geratzen danean, ero bentsat ez dakuguna hain zehaztuta, izango litzerak ez, adibidez joko bat, ez dana esko espero, baina, GTA 6, aiegauko esan 2025an, udazkena negu aldera, gainera pentsatzen dute... Hain gutxi erakutzita ukitzeko aurten ez dut ikusten. Jode, baina ni bestot ikusten Rockstar danik konpainia bat atzeratzen ibiltzen dana, ez? Bueno, azkenengo GTA gehienak atzeratu izan ditula uste. Bai, zenbat? Bosta bentsat atzeratu zuen. Ez da gizien bat etan bora. Bai, 2013an, atzeratu zan. Ez da git. Ez da gizien paseko da, baina momentu zoin gitxi izan bien, matetzen da bela data hori, Bentset. Bueno. GTA 6, udazkena neguan, Metroid Prime Lau Beyond bebai, 2025an, zehaztu barik, Pokémon Legends ZA, bebai, Dead Stranding B, On the Beach, gure Kojima jauna, eta Ghost of Yotei. Ez duten ezagutzen, egizia esan. Hau da, Tsushiman jarraikena, bigarrena. Ghost of Tsushiman, bai, ez du jolaztu, Gero, Indiana Jones and the Great Circle PS bostera iritsiko menda udaberrian. Eta gero Elden Ring, Night Rain haundia. Ez dakitze gogo dago zen probatzeko. Bueno, probatzeko igual asko. Probatzeko bai. Elden Ring handia. Night Rain noindik ez dakigu handia izango da. Hori da. Elden Ring handiaren Night Rain iritsiko da. Eta Borderlands 4. Ni, personalki ja Borderlandsekin nago tope, baina, esan zinuen gauzatxo batzuk konpontzeko asmoak indatorrela, eta ikusiko dugu. Eta gero, Wuchang Fallen Feathers, eta hori bestot ezagutzen. Igual betxu ez, alako Souls-like moduko bada. Hori ikusi, eske nik uste komentatu egin gala, ez, bere garaian. Ikusten egon ginala. Oin esaten dozula pentsatzen jat. Bai. Justo baiet. Metal Gear Solid Delta, Snake Eater, hau bai da, ez? Soliden irugarren zatiaren remakea ero zela da. Hori da. Hau bai. Eta gainera esaten dozu hau dela, Metal Gear Solid jolastu ez dugunentzat, nahiko sarrera ona, ez? Nik uste tornena, Jokurik onena da sagakoa, eta remake emoten dugu aldi berin izango dela oso fidela, ez? Originalarekiko. Baina jokardezen aldetik aldaketa politxek ikartxe bai, aproposak. Erakutsi dutenatik behintzat, ikusi da guztia Metal Gear Solid iruan zegon gauza berdina da, baina gaur egungo estandarretara ekarrita. Hortaz ez du maten revoluzio handirik espero daitekenik. Baina berez da joku bat, zeukana ja mekanika pillo bat, eta gauza pillo bat, eta karo, hori ondo, pixkat doitzia gaur egungo teknologiarekin eta oitxura berriekin, igual kistonea zertu da, ez? Dagoen bezala.
Bai, nik uste baietz, mapak agurrete egokitzute jokagarritasun barrire, eta gero menuek eta bar askarragoek izatea, bestean amantetzen bada be, itxelesko jokuen aurrin gauz. Esaten dago Erikek txatean, ahotsak ez darela erderaz, ingelesez bakarrik. Ez dakite Metal Gear Solid buruz zabizen, no? Ez dut uste, beti izin dire... Bueno, claro, lehenengo Metal Gear Solid ez, horrek eukitzeman gaztelaniazko bikoizketia, baina bestean gero ingelesez etor dira. Vale. Bueno, hori 2025an irtengo tedan, ez dakigu. Eta gero, Xboxen Doom The Dark Ages, potentia, South of Midnight, eta Fable. Eta gero komentatuko ditugun 3 joku diez. Hori da. Eta orduan, azkenik, indie jokuetan, Slide Spire B, Deltarunen 3. eta 4. atalak, eta Hades biren lehenengo bertsioa, oinogonda sarbide goiztiarrean, eta irtengo esan eduki guztiarekin, pentsatzen da bentsat hasierakoarekin. Hori da, asmoa 2025, eta klaro, hori einezkero kontsolatara be helduko zan. Bueno, orduan, ikusten duguna da, bideojoko erraldoien eta txikien sorta ederra datorrela. Eta horri espresurik egin barik, baina badago notizia potente bat, zein izango da urteko bideojokoren merkaturatzerik handiena. Eta hori izango litzateke Nintendo Switchan oinordekoa eta hau iragartzeko zain jarraitzen dago industria guztiak, ze Nintendo konjokan ez dago esan, baina uste dugu Leicester esan biako dabela, 2025ko lehen hiruhilekoan aurkeztuko dabe ofizialki Switcharen bigarren kontsola hori, eta sarean danetarik entzun dugu, eta ikusi dugu azken hilabeteotan, baina... Eta gaur gehiago, Ontxe oine ordutxu eskaz bat, ondino gehiago ikusi dugu. Ostra, bota beharrekoak, Lander. Insider potentienak, Tom Warren, Nate Haight, eta, beti biltzen izenak ez gauza filtretan, aurreratu dabe, aste honetan ezagutuko dugule. Seguruenik, 16 zen izango zen, urtarriak 16 zen. Osak, egize da, nik uste bai, horretano gabize, filtrazio pilo ikusten, eta netarek ikusi dugu Switch bizena, eta momentu da lasango neke, Aste honetan ez bada, urrengoan seguruenik ikusko dugu. Nik ez dut oso ondo ulertzen Nintendo zen nahi duen hainbeste denboran sekretupean izan da Switch bia lortu, ze azken finean, filtrazio pila bat egon zian leheno, orain gehiago ondia, gainera aurrekoan aipatzen genuen CS Los Angelesen, Las Vegasen egin den ekitaldian periferiko ofizialak atera dituzte, eta erakutsi dituzte, hortaz, ezke mundu guztiak kasi konsola nola izango da, hortaz, Nintendo, anuntziatu zezu behingoz. Ofizialak, baina ez ofizialak, ez? Bai, ez dira ofizialak, pero... A ber, periferiko ofizialak ez, baina periferikoak atea baituzu, bagizu. Baina antzadan ez gero kenduen bizan bertan momentuen CS-ko asoka horretatik, Nintendo deitxuet jaso bien antzadan ez. Eta gero, Genki deitzi zan enpresa hau, 3. periferikoak eta osagarrizek fabriketan da bezena. Eta komente bana gaitxik, eurek bestak izela ziur hori bada benetako Switch bizen modeloa. Salako maketa bat euki bien ez, ikusteko da ukitzeko bertan lekuen, esan benetako kontsolie. Baina ondin eurek antzadan ez tekile argi, edo bentsat Nintendotik hori esateko esan dutzi. Kablea biltzen, ez? Bai, guztiz. Bueno, ez dakiguna da, izango den Switch U, ero Switch B, edo beste zerbait. Nahi, aurrekan azaltzen dena hori zorromurra da ez dakiguta izena, baina gustatzen litzeekena jartzea Super Nintendo Switch. Ez da izati? Nire bai. Nahi kriston pila gustatuko litzeen izen hori. Osa da, tipo, zela da, tributo bat desela. Bai. Ira nahi. Vale. Baina dinoen agatzik Switch B izango da honetan, ez? Hori txarrez, baina nire guztiko gaten Super Nintendo Switch deitzea. A ver. Komunitateak asko eskatzen baldin bada, igual. Berandu egin ikuste izena. Laster jakingo. Hori da. Bueno, Aritz, aurrera. Hori da, Damian Eleno aipatu du martxoan aterako dela Assassin's Creed Shadows, eta batzuk zango zute, baina nola martxoan, ze
apirilean atera behar baitzen, eta bai, egia da, apirilean atera Otsailean merkaturatu ertzan, ja da, atzerapen batekin zatorren, berez 2008ko azaroan atera behartzelako, baina pasadan astean, Mark Alexis Cote, Assassin's Creed frankiziaren ardurauna atera da, bere speecha eman ez, esan dezakegu erabatea, eta komentatu du, testualki, dagoeneko hainbat pauso ezaguratsu eman ditugun arren, jasotako feedbackari erantzuna emateko eta lehen eguneko esperientzia asebetegarriagoan naiz ambizio handiagokoa eskaintzeko, aste gehigarri batzu beharrezko ditugula uste dugu. Beraz, hor justifikatzen du, bere esanetan, martxoak 20, martxoa amaieraraino atzeratzea. Beti izaten deguna ez, hoe jolas bat beranduago ateratzea, hautzita ateratzea baino. Ze lehenengo unean jendeak ordaintzen dunean jolas bateatik eta ez dunean funtzionatzen, kabrea handia da. Eta gainera gaur egun jolasak merkeak ez daude eta gaina precisamente. Hortaz, atzerapen hau dator. Ubisoft aipatu dugu aurreko berratzei batzutan, ez da hola egorarik onenean, bastante txarrean dago, egia esateko. Azken proiektu guztiak bastante kale egin diete, jada zurrumurra handiak ateratzen, eta zurrumurrak ez dianak gai. Horietako bat jada salmenta posible bat egon daitekeela, orain jabe printzipala dian Guillemot familiaren partetik beste norbaiten gana. Komentatzen dena da, interes taldeetatik ahalik eta baliorik handiena eskuratzeko askotariko transformazio estrategikoak eta aukera kapitalistak arkitu nahian dabiltzala. Eta gainera, Guillemotek orain arte izan du Tencent, supergrupo txinatar horren babesa, baina kreditu amaitu zaila ematen du Guillemot familiei, eta Tencent jada ez dagoela beraien alde, hortaz, Guillemot familiakoak ez daudela momenturik gorenean, esan dugun bezala agian Ubisoft galduko dutela. Eta, ze ondorio ekarri itzazke guzti honek, kasurik okerrenean berregiturak eta handiak izatea, segurazki Tencent eta bazan beste grupo bat, baitare atzean zegoena oso kritikoa zana, nahizko horazen izan. Egote ziren, ejecutiboan artien, nik uste torokorrien, Guillemot familizeri enpago deko txila, oso aserre da bizortik, eta hori bezkatzen biren, aldaketak egoteko zuzendaritza batzordien, eta ez da Tencent bakarrik izan nahi azken finen. Karo, kasuiko karrenea honek karritzazkena da, kriston berregiturak eta egotea, eta gainera enpresa Tencent horrelako ezartzen maila logikoa izango litzateke, ze enpresa hauek holako gauzak ite dituzte eta honez esan nahiko luke, jende asko kalera jun daitekela. 2008an ikusi ginuzen zenbat kaleratze ontzian, 2008an agian handienetakoat Ubisoft izan lehizke. Ejemplo berdinekin jarraituz, Ubisoft bertan oen dela gutxi, 2008 amaieran izan zen, komentatu genuen X-Defiant tiro jokoak porrete intzula, eta ustet itxi egin zutela, lader gezkiz banao. Ondino martxan jarratzen du, baina ez da bez erabiltzaile barrizeko nartzen. Osa, ja ezin duzu jokue deskargez, padozun alde zauretik deskargeta aukin. Vale. Hortaz, ja, kanpaiak entzun egiten dira leste alako X-Defianten entierroa. Eta, karo, horre ere 280 langile juntzian kalera. Eta honek erreflexio batera ekartzen gaitu ez. Ikusi dugu, Assassin's Creed hemen daukau, Shadows, eta badauka zea gehiago. Proiektu gehiago Ubisoftek epe motz batean, epe metz edo ertainean, situazio honei buelta eman dizaiokena, baina kontuak ateratzen hasigia, eta bat landarrek atera ditu, eta Battle Royale estiloko Project Scout dauka, nik ez dut asko zautzen. Ez da zer rolan erakutsi bez, Claro, ezki orduan. Gero, suposatzen da, Far Cry sagan girotutako Project Maverick erauste tiro jokoa dagola, baina, claro, ez da Far Cry
bat, per se, eta gainera Far Cry azken urteetan ere ez da hainbeste arrakasta izaten ari. Hortaz bere txispa hori galtzen nahi da. Eta gero NFT-etan oinarretako titula dauzkaten, nik ez dakit oraindik nola zeitzen duten horrekin, ikusi danean NFT-en boom hori, burbuja hori lertu dela. Hortaz. Bai, eta daukan famakime bai, ez? Bai, baina, bueno, leheno gutxenez fama txarra izan arren burbuja bat zegoen, baina ja burbuja hori estaiatu da eta ez dago ezer. NFT-en inguruan ez da zerren mugitzen, hortaz. Ez dut ulertzen, eta itxura txarra dauka, Ubisoftek, ze Assassin's Creed kenduta ez dauka zerrik handirik. Bueno, a ver, Prince of Persiak ondo itzen ditu, lo pasa que gero ez da funtzionatzen espero daren bezala itxura danez. Ja, oin da bizi horre remake egaz baitze, Prince of Persia The Sands of Time lehenengoana. Ja. Baina horrek behar asakuki bazen, atzeratu bien, proiektu osoa bere egituratzen da biz, ez da baki zer ondo Ubisofteria. Baina Assassin's Creed... funtzionatzen dutzen ondo Assassin's Creed Shadows honek, ze euki dituan kritikak eta nahiko, momentuz bentsat nahiko txorra izan dira, eta bentsat alde hortatik ondo irtetzen da, nik uste Japoniako girotzia eta oso egokia dala, joku honendako, orduan espero hortik ondo irtetzia, eta apostua izatia Prince of Persiakin eta egiten da bizten olako gauzetarako, asertatzen da, Bai, eta gainera Assassin's Creed bat da, mundu guztia betia izan askatzen Japonian, izan bertzula bat, eta itxoin. Eta bera, ondoz bat ateratzen, bera, izan daiteke Ubisoften hilkutsako azken hiltzea falta dana. Eta gainera, bizitzaren ironia horretan, kuriosa izan litzateke, Assassin's Creed oinarte ezautu izan deun historikoan amaiera, bere jolas seguramente mitikoenak ematea. Baina, bueno, esan dugu bezala, ojala ez bada gertatzen hori, eta ondo ateratzen bada, Assassin's Creed historiaren parte alako, Ubisoft nahiz eta gauzak konpondu behar diren bideojokoen historia delako, konpainia bezala, eta ero baita ere, alde gertuek honetik geratzen zaiguna gemerauntziatik, Ubisoften gure komunitateko Luisek lan egiten dulako, Assassin's Creeden, hortaz, onena opea diogu. Hortaz, aber ondo ateratzen da. Pena bat izan hori. Bitzat argi dago hori, birritzen atzeratzien erabakize oso berezize da, Ubisoft izen da. Oinartien espinalakorek eitzen, jokue txarto egon arren eurrera urtean zan, pila saltzen bien, eta zan ezer gertatzen, ez? Olako beldurregaz ibiltzie ja adierazgarri argize da, ez? Bizitaben egoriena. Baina Star Warsen hain joketzun espero nik uste olako desastra izatea. Ja, ez da git. Proposamena pixka diferentia esan, Star Wars izateko. Baina, bueno, nik uste Assassin's Creed honek funtzionamiako leukela. Eta dauka papeleta asko. Ni bepentzen ari baietz, seganera ez da bakarrik jokue bera hobetzeko keustetan da bizela, baizik eta gero, iragarri biesan, lehenengo atzeratzen hostien, season passak eta lakoak ja alboratzen hasiko dizela, espantzinoak ganora eskaleratzeko asmoa dauela, estimen urteko da zuzenien, hori beti, bakizuen estimen alde eta bar, baina salmentan aldetik, PC-en, estimen ez urtetie krestonak atza da, eta hori dana erakusti bertxori eri akzioduneri eta bar oso garrantzitsu da, orduan. Betxet pauso batzuk emon da bezala ja argitalpen arrakastu txubet bideratzeko. Orduan, pentzen nahiot, joku egona izango dela, barneratute, gauzak ondo ingo da bezala eta arrakastatxo izango dela. A ber, bizualki ikusten nahi Twitchen ikusten nahi antzata, bizualki espektakularra jolasa. Eta eske gainera Japonek dauka zehose berezia Assassin's Creed bat entzan, nire ustez. Zeda, egin zenke nahiko egiazkoa, gero flipada bada, azkenean da pertsona bat bakarrik mundu guztian kontra, baina eszenarioak eta hori dana, inda nahiko fidela dierak egiten, azkenean Europan eta egite zitsuenean bebai. Baina nire ustez ikusi gainke Japon bat, sekula ez dugun ikusi bezala bideojoku baten. Bai, eta garrera oso lan dute dau, lau zeraken da zela, lau arotan banatu da bela, oda berriz die udazkenatan egu ikusko dugu, aldatzen, kokaleuko aldatzen egongo da, empora guztizien aldatzen egongo dire.
eta zentzu horretan kriston lana egin dabela, moten dugu, gero proben birko da, baina oso itxura nahi. Artistikoak ikusi dako esan, norekin indaben lan hori, ze ikusten da, hori, burroka batzu dare zela, udazkeneko zelai batian dana ostoak erortzen eta hola, eta, jode, esan duzu, hori zaindu baldin badabe dana, polemika puntuak alde batera, ondo urten bia dago. Ez que nik ikusi dituten, ikusten duzun lokalizazio honek, nik uste dut egon naizela. Osa, leku batzutan egon naiz. Gaztelu batzuk eta esaten duzu, eski, da iguala. Osa, hori ondo... Eta gero, jokuk emote dutxun askatasun horregaz, ez, dana esploretiek, plus handi bete emote dutxo. Pasada bat. Bai. Osa, nik esto de los Assassin's Creed bat, irugarren eraino jolastu neban, da han lagan neban, eta, hau gogua emoten dut, erosteko. Jolasteko. Neu laugarrenien gelditzen dutzen Black Flagen, eta justo erik ekaipatzen dut zatien, ez? Horren remastera edo remake eitzen edo egin nahi da bela. Eta bai, uste, oker espana behien hori da asmoa, Black Flagen remake bat egote etorkizunien, ia Ubisoft horreino heltzen dan, espero. Fama hona zeukan, ez? Fama hona zeukan, berez, ez? Iruak zeukan txarra. Bai, hori da. Eta laugarrenak ukiben horren fama hona, gero hau zeurtetu zela, Skull and Bones piratan joku egin ditxestrenean azken. Skull and Bones... Hori beste desastre bat, oin urte betik. Estrenatu eta estrellatu, aldi berean. Bai. Hori da. Bueno, eta pasariako gaurrengo albistera, ez dela ez dozko emango? Perfecto, nahi badazuen irugarren albistetxu negaz goaz, justo egunotan ikusi dugun bat da. Damianek ez, aipatu duz 2025 joku batzuk, eta horretariko batzukaz jarraituko dugu. Ze Xboxek Developer Direct ekitaldi zen data berrize ezagutzera mondeu, urtarrilaren 23en engo daue aurkezpena, eta 3 joku baiztatu da bez momentuz. Doom The Dark Ages, South of Midnight, eta gero hau azkena ez da Xboxena, baina hurbildoa, Clair Obscur Expedition 33 egongo dire aurkezpenien. Nik uste, ni betxeko gogoazko dekotzatzen zen 3 joku, bat ez betu meri, baina beste bizek be oso itxuruza dira. Espadeko zuen gogoan South of Midnight da lako estatu batutako, ez, zingiretan eta rollo, budu rollo horregaz girotzen da. Berezi horrekin. Hori da, ez, animazio filme, gaur egungo animazio filmien estetiki gogorak hartzen daben estetika horregaz, frame rate txikizegaz, eta ganetik marrastut egongo basan moduko 3D horregaz. Eta, bueno, soitxurona da orokorrien, osake hori ikusteko aukeri duko dugu, eta pentsen aiot argitaratze data bat jasoko dugula. Eta Clair Obscur da estudio frantses barri baten JRPG estiloko bideojokue, inoz komente dugu bai, irratsaioa. Bai, ez? Hola, SB jakin barik, pixkate persona, hola, burruketan badauka menuak eta, ez, kutsu bat. Hori oso ikusgarri oso ondo dagoela moten dugu, bai, oso fantasi berezi, ez, rollo bategaz, estetika aldetik, gero menuek eta ikusten oso lan dute dauzela, historia potenti izango dela moten dugu. Osak, nik uste izan dela beste suste horretariko bat, ez da gizar aurkezpenetan ezagutu gendu nitxo momentuen, baina dan hori itxidezkula apurruet flipetan. Eta ikusten da Xboxek apustu egin da bela, ez, bere alde, eta zuzenekoan sartu. Uste da urtengo eiruan, pasaden eiruan izan zela, jolaz bat, ez da estetika atera zena. Inokotzuna espero, eta derrepente atera zen, eta zen genuen jo, ez zer dau. Eta atentzioa mantentzuna. Hortaz, informazio gehiago ematen duten, ze bai nahiko berezitxoa ematen du, itxuraz da, eta behintzat zerbait berria, ez? Askotan, bedura, o zea ematen duena, pereza ematen duena, gauza berdina behin eta horre horrepikatzen ikustea, baina, bueno, nahiko mundu fantasioso, nahiko detaile askokin, eta ezberdina zen. Garen azken aldizean, asko gabiz ikusten, mendebaldeko garatzaileek JRPG mekanika horrek bere ganatzen, eta nahiko gauza desentik eitzen, Sea of Stars, talako da dozte zuen burure, Pokemon aldetik Cassette Beast, eta bueno, enba joku egon dire, ez, apur beti ideia hori hartzen da benak euren ukutu emoteko, eta orduen Clair Obscur honek, ez, ja airuko itxan terreno aldien, ez, lurralde aldien, ikustote danak erakartzeko aukera hori dekola. Baina, bueno, ez da, 3 joku baiztatu dabez, Xboxekoan aldetik, baina beste ezusteko bat be egongo dala adirazi dabe. Dinoenez, beste estudio baten joku berrize ezagutzeko ustekabeko kokalekue bizitatuko dugu
aurkezpen honetan. Zer da pasatzen dana? Egunotan zurrumurru nahiko injartxuek entzuten hasi garela, Virtuos taldiek The Elder Scrolls 4 Oblivion remake bat prestetan egongo zala, aurten estrenetako asmoagaz. De hecho, oin egun batzuk Virtuoseko arte zuzendari teknikoak, bere LinkedIneko profilien, PC, PS5 eta Xbox Seriesetarako iragarri gabeko Unreal Engine 5eko berregite bat prestetan dabilela entzun gendun. Beste batzuk aipatzen bien, Tesla honen remake Xboxen urtarrileko aurkezpenin ikusko gondule, osake, dana ondo badoa, edo hori zepetzen nahi dugu, Oblivionen remake bat ezagutuko dugu urtarrilaren 23 honetan. The Elder Scrolls beti ondo. Egia da, komentatu dugu bezala txatean, igual besteren bat itokatzen jakola, igual Morrowind bat egitea, edo incluso lehenengo biei, ez? Daggerfall edo arena izan zekien. Baina Morrowind, eta mina, barkatu, igual, konfunduten da nago baino, uste The Elder Scrolls online Morrowinden oinarritzen dela, ez? Ez. Dana gatzen eus, ez? Karo, bai, The Elder Scrolls Onlineen agertzen da mapa guztia. Gertatzen dana da, Morrowinden mapan jolastu zeikela, Somerset Isles da, ez nez goratzen. Baina bai, ez? Da, azkenean elfo ilunen uartean. Eta jolastu zeinke onlinean, eta incluso Skyrimen DLC baten bebai. Baina, bentsat, uarte txiki baten. Baina gertatzen dana ez dela Morrowind jokua bera. Vale. Dorien. Orduan, claro, egite badabe remake bat Morrowindena, izan zala igual lelengua iritsi zana publiko handira, zentzuekiko leuk, eta ja urte asko pasau die, eta egon die olako saiakera batzuk, OpenMV bikoitza edo izeneko bat, dala egokitzea pantaiak, gaur eguneko pantaietara eta hori, baina mekanikak eta gauza asko bai ikusten die, eta grafikoki, eta testuak, eta pixkat berritze bat ondo etorriko jakuela ikusten da. Bai. Bai, Morrowindetik gainera atzera ez luke zentzu handirik eukiko eskatuko luken lan kargatik remaster horrenek bat eitea. Ni leheno katxoen doan aipatu Daggerfall, baina, bueno, Daggerfall zan bezala ezin dute remasterizatu. Esan bezala. Historiako maparik handiena dauka. Ingalaterra... Proceduralki genge, joku originala moduen. Ja, eta Morrowind igual benean remasterizatuko, osea, tal cual, igual remake bat eskatuko zatzun, karo baiet. Ia, berez hori, Oblivionen hau remake izango zela, Osa que... Hori nekan ulertuta, baina... Eta hori da, Morrowind nibez, grafikoki bakarrik aldatuko, baizik eta... Ja. Baina bete ez da, gogoratu. Joku ez hasi, eta... Bueno, kasunetan Virtuos izango zan, bentxete beste garatzaile baten eskuotan. Gero igual erabilko biela, bete ez dan garapen motorie eta katz berdinek edo arazo berdinekuko azela jokuek, baina, bueno... Ia zelan datorren, eta zer... Bai, eta bere modekiko ze adeitasun euki da ben, ez? Azkenean, gogoratu, eukitzen da bela espazio gehiago modak, disko gorrian jokua bera baino. Akaberan, olako jokutan, bat ez be Oblivionen. Ikusiko dugu, ze puntutan hartu dituen ideiak, eta hori implementatu, eta a ber. Bai, egiza erraro dala, ze Virtuos bera dasagune, HDR-en portak eta remasterrak, orduan justo olako lan potente bat emotie, ia zelan datorren. A ber. Eta, bueno, bukatzeko nahi baduzue, azkar, igual analiziz de kampoan itxiko dugu, eta albiste laburtxu pare bat interesgarri dekoguz, orduen... Iritsiko da lander. Ez telenbiako dugu... Ez da pisarik. Vale, bota. Alde batetik, euskarazko Pokédexak evoluzionatzen jarratzen deu, ze Julen Aestaran saliek posgarren belaunaldiko monstruak egitzu deuz, gamerauntxa.eus webgunien tope aldo zuen Pokédexera. Ez baduzu ezagutzen, ez da bakarrik euskeraz informazioa topetako Pokédex bat, euskal deitu daitekoz bebai, Pokémonan deitzuran logika originala jarra itxutze ez, hau da, bertako izenan etimologizek hartute, izenak aldatzen doaz Pokémonanak, eta danetarik topeko dugu bertan egiz izan, ez? Esango honeke 649 Pokémon dauzela, zerrenda honetan, ganera Pokeapi zerbitzu erabilitze, nahiko aurkezpen txukunedeko, Pokémon bakotxak, bere informazioa bildute, eskribapena, estatistikak,
datu orokorrak, evoluzioak, eta horren hau dena euskeraz topeko dugu. Nik uste dut Pokemon sale euskaldurentzat oparetxu bedala egiz izan, osea, berdandiko apurre trastietako da ikusteko aukeria. Ba, bai. Beti izaten dauna, ez? Itzulpen, deskrepentak guztiz aparte, itzulpen horiek egitea eta adaptazio hori egitea euskerara, ba, imaginazio handiko lan bat da, eta eskertzen da, zerbait ezberdina da. Bakigu Pokemonen izen asko etziala itzuli, adibidez ingelesera edo orderara mantendu zian ingelesekoak izenak, baina frantzesera ustet bai, adaptatu zituztela izenak, eta alemanez baita. Alemanez baita. Hortaz, zerbait ez da inondik ez dena ateratzen o alako gauza arraro bat dana. Hau da, beste hizkuntzatzutan egin zen, eta, bueno, ba, Landerrek izan du bezala, Julena Estaran arduratu da, ba, euskerarare berdina egiten. Beraz, gure partetik nik uste eskerrak ematea, ez? Hori da. Zantzari bariz, lan oso politzen jau, eta barrio gemenatzea.eus webgunez hartu nezkero, hangoiko barra horretan, jokoa kataladeko zu eta bertan egongo da Pokédexa ikusteko. Eta bukatzeko azkar batien, asko guztienakun gai bet, GNU Linux, PC, Steam, alor honetan sartuko gara, ze Steamos, sistema eragile, gaio desberdinetara zabaltzen hasi dire Valvetik. Jakin gendu ez, aspalditzik, ja Steam Deck eta Steamosen 3.0 bertsinoa iragarri bienien, hasikera batetik aipatu bien, ez? Asmoa dauela, hau, danetariko PC-etara eruteko, edo nun instaletako aukera hori eskaintzekoa. Momentuz ez dire horra helduko, baina bai emon dabe lehenengo pauso handize, ze Lenovok CES asokan iragarri eban Lenovo Legion Go S eskuko PC barri zen, Steamos etorkoa, bueno, bi aukera gongo dire, Windows eta Steamos bidez erosteko aukeri egongo da. Baina, klaro, indabena da, sistema eragile moldatu ez, beste gai honetarako. Eta horregaz batera, ba, Steamosen bateragarritasune bermatzen dabiz, ba, beste gaiu batzutan, ez, aniztasune monda, dinamikoa izetie bera sistema eragile. Eta hori izan da, Steamosen betie iragartzeko, bueno, argitaratzeko asmoa deki baitze. Ez da izango, printzipioz ulertzen dugune gaitzik, PC eta portatil guztizentzat, asmoa izango esan beste eskuko PC batzutan erabila izetia, hau da, Steam Deckan estiloko beste ordenagailu batzutan instaletia. Suposatzen dut hortik abiatute egongo zela be aukeri, portatietan edo ordenagailu normaletan instaletako, azken finen, tala dira ordenagailuek, ez teki besterik. Baina, lasai edo geldo ibiltzien arrazoi nagusi segurunik izango ziren, Nvidian driverrak edo, osagarri zen bateregarritasun hau. Linuxeko erabiltzaileek beti dire borrokan, ez, Nvidian driver honekaz, eta hori zuzendu nahi zen dabil printzipioz Valve, ba, Steamos lekutan atara erun aurretik. Bentset asmoa gon bai badau, beste gauza batzuk beha aipatzu dire egin dutxi izan elkarrizketotan, adibidez, elkarrizketa baten, bueno, elkarrizketatxeirik aipatzen dugu, ez, Steamen gaiu bet telebistaz pizin eukitzeko, holako kasaren bat ikusti berari asko guzteko dagoela, ez, Steam mazin baten bueltia. Eta justo, bueno, Steamosen eta Steam Deckan arduradun nagusizek, parraitzen dugu izan ez, berari asko guzteko dagoela, holako zuzor ikusti. Orduen, segurunik eusa gehiago datoz, ez aipatu izin dugu zinak eurreko irratsaioatan. Baina bitxartien, Steamos beste leku batzuetan ikusteko aukeriko dugu, nahiko sistema eragile interesgarratzea, bat ezbe jolasteko, baina dozertarako bideratute izan lehikena. Osakeia, holan Windowseri aurre eitzeko asmoagaz datozela dakigu ez, Valvetik. Leno ez atzu ustet irakurtzen nula, Redditen batek esatezun, ojo, ea hau dan Windowsen bukara. Eta kasi meme hori gordatzen zian, aurten da Linuxen urtea. Bueno, Windowsi zaila ikusten dut aurre eitea, imposible ez esateatik. Baina hori da nahiko interesgarra izan daitekela eskuko eramangarria guetarako sistema operatibo bat ateratzea ondo moldatzen. Esaten duzu Windows ordenagailu pertsonal bezala. Bai, PC-erako. Ze bestela ez da inerabilia, mundu mailan. Ez. Hain ez zaten etxeko PC domestikorako. Hori. Eta, osea, Steam Deck eta Legion Asusena da, ez? Lenovo. Lenovo Legion eta, bueno, Asusek ere beste bat ateratzun.
Osea, Azerra datorroin bere monstruagaz, Hori da. amaika azbeteko monstru berri bategaz. hor logika irutzen zait, olako merkatu potente bat irekitzen ari delako, eta gainera entzun dugu Xboxek etorkizunean nahiko lukela bere atera, eta PlayStationek agian ebaetz. Hortaz, horko sistema operatibo bat ateratzea oso ondo moldatzen dena, Linux bezala oso irekia eta adaptatzeko zea, daukanak gaitasuna, eta gainera natiboki Steam ekarri zakena, edo Steamekin arazo gutxi dauzkana, oso ondo daiteke, eta hor lortu ezake alako aktore potente bat bihurtzea Steamek. Oso ondo. Oso ondo finduta dago. Falta jakon bakarra da Game Passa. Ja. Osea, Game Passak aguantatzen dotza. Bestela niretzat ez dauka zentzurik. Momentu honetan Windowsa ja. Olako gailu batean. Baina itxako gero ez da gitxako. De hecho, eskuko PC baten Windows ekitzi da, amez gaizto bada adibidez, ez? Oinartien holan ibili zen gara, batez betxinatarrakaz, baina beste Lenovo lehenengo Legion Go hau, edo Asusek beberana eta ban, Rogali eta honedanak horrek Windows egaz funtzionatzen dabe, da egiz da jolastu leikela, erabili leikela eskuko PC baten, baina ez Windows ez da hortarako prestatuta. Hori da. Hortaz, da bere garaian Windows tabletetarako atera zuten bezala. Valvek azkenengo bi urtetan egin da lana sistema eragilearekin, da izugarri da. Eta Landerrek esan daren bezala, Nvidiarekin lortzen baldin badu zerbait. Antxan ez lan indabiz horretarako, ez da, eurek izan da elkarrizketatan, ez da gentiek amesten da benzo zer, orduen, ia zentsu horretatik be, Nvidiagaz ez bakarrik SteamOS-erako, baizik eta Linux-erako orokorrien, batera garretasun hori areagoetzen doan denporigaz. Notizia honak. Eta notizia honekin, eta analizia urrengorako utzita tamalez, igual agur esateko ordua iritsi da, pixka luzatuga, eta, beste barik, badakizue zer datorren, 2025 guztian, eta gu datorren astean egongo hemen, zuekin berriro. Horiz da, datorren aste arte. Zerrik asko gotiak. Ondo ibili. Ondo segi. Agur.